bai Debagoiena eta Euskal Herria orokorrean sartzen ari den herri bada. Badakigu hemendik 10 bat urtetara gure populazioen eren bat gutxi gora bera 75 urtetatik gorakoa izango dela, eta horrek berezko erronka batzuk dakartzki. Mota askotakoak, ekonomia, soziala eta bar. Horietako bat, osasuna, bai, zenbat eta adinekoagoa izan, badazkagu beste osasun arazo batzuk garatze ditugu, eta klima aldaketaren kontestuan, hau da, bero boladak dauzkagunean, edo hotz handiak eta horrela, horrek zaurgarritasun puntua adina izanik, horrek jarriko gaitu ataka berri batetan. Klima aldaketa hemen dago, aurrera doa, efektuak gero eta handiagoak, bortitzagoak, intensoagoak izango dira, orduan adineko jendeak hori ere pairatuko du, eta orduan osasun sistema prestatu behar dugu horretara, ez? Baina osasun sistema integral bat, hau da, ere zerikusia daka, gure ze espazio naturarekin zer erlazio dakagun, gure osasun fisikoa eta mentalare hobetzeko, ez bakarrik adineko jendea, guztiok, umeak barne, baita ere ze elikagai dauzkagun gure ingurunean, ze kalitatezkoa diren, eta guzti horrek osasuntsu mantentzeko garrantzi handia daka. Eta pentsatuta adineko populazioa oso handia izango dela, jadanik horretan inbertitzen hasi behar gara, dagoeneko hori osasun sistema publiko planifikatu, integratu bat, ez? Eta hori da erronka nagusia.